5 tona eta erdi zaborretik gora, 5.600 kilo hain zuzen ere, atera zituzten asteburuan, Zapateiko batik auzolanean aritu ziren hainbat lagun, Besaideko Euskal Espeleologo Elkargoko kideak eta baita ere Arrasateko hainbat voluntario. Bertan izan zen Julen Iriondo ere. Julen, ongi etorri. Kaixo, Larraitz, eskerrik asko. Ze zabor pila atera dutena, ez da, Zapateitik? Bai, 5 tona, 5.600 kilo zehazki izateko, hori gaur bertako datu da, mankomunitatetik helarazitakoa, eta bai, aguru esaten da, ez da, urtietan, hainbat hamarkadatan batutako, edo pilatutako zaborra da izan be, 1970 inguruko gauzak be, topatu zituzten, etiketak ikusitza jakinitek, ez da, noizko zaborra dan. Eta horreik danak batuetako azuluari bere jatorrezko itxuria bueltauguran, 61 pertsona, Euskal Espeleologo Elkargoko 21 kide, eta Besaidek egindako deixari erantzunez, auzolanera fandako beste 40 pertsona. Eta goiz osoko lanan emaitza, esan dakoa 5.600 kilo zabor horreik, ahalzan neurrizan gainera, gaika zeilkatuta, eta esan da moduan, mankomunitatean esku, geratu zan gero zabor hori guztia. 60 lagun auzolanean, bada zerbait hori ere? Bai, jende asko auzolanerako, eta, euki behin martxiari esker, lortu behin, lanaren zati handixena, goizian ziarre bukaketa, eta oraintxe jarraizan ikusiko dugun bideoan argi geratuko da, zelako ganoraz ibilizian parte hartzaile danak. Karri, plastikue. Plástico aquí. Ya está, buruzu beste. Hemen hau dana, duen zaborraz beteta, baixa gutxi gora bera, hemen gainetik, gozen lekutik, fondoraino. Oin fondokua gabitze kentzen, hor fonduan espeleologiako taldekuak sartu bidea, hor kontuz pendiente asko dago eta seguramente sokan bat edo jarri biako. Hemen rampa hau beteta guen, zaborraz beteta, eta hor sartu dira espeleologo batzuk, 3 sartu dira, eta ja etara dago gauzak, zaborra. Hemen dago bero 55 metroko putzu bat, eta horra espeleologo batzuk tartetxo bat akunean, jauko gora, baina hor ja gutxi dago. Ya está! Nik, pasa, saka bat, handi. Medikamentuak ez? Bai, iringila ben, mordua. Iringila, kandela. ¿Qué vas aquí? Hola. Pequisuis, ¿quién quiere? También calcar. Pixo daga, Hemen garbitu da erdi edo. Erdixa garbitu da. Erdixa falta da. Zelako kobia, zeako, sarrera bat baino gehiago? 6 sarrera dako. 6 horretatik lautan topo du zaborra. Eta honek dako kilometro eta 200 hortik. Eta hortxe beste aldian esan duna 55 metroko putzu dako. Hori bat, zuzenien gora? Hori, zuzenian kubura. Enkarra baki berbaiz. Cuidado ahí abajo, Tuak eskatu, Va. Argixa, sartu argixa. Zela ya, senti? Ondo, hau izia garbi dago. Hau gabitia gauza txikinak eta Pina zai, baina ondizena.
Vamos. Zemene bueno, ladrilloekin. Eta horreuen, aurreatxo duen ladrillozko pareta bat, eta banaketan eben, kobazulua banaketan eben bilan. Noiz ze erabilera, zein egin horreko gauzako? Zakigu, ze erabilera auki dauen. Eta noiztik bilatu da hemen zaborra, noiztik egon da garbiluek? Atzo topa gen oliba plastiko bat, poltzatxo bat, del 71, eroskipua. 72, o olako... Eroski doen jartuako? No, baina hemen zagertu voluminoso asko. Hemen agertu da plastiko asko, botilla asko, zapatak... Bertan biziko aliak emoan, eguneoko leku izango alitzak emoan. Bai. Gauza da, ongiok batzuntzat aktibo dauela. Ze topau du, oio bat topau du, eta oio horrek ez dako... Ez da egit. Baina oioa hila topau du. Hila. Oio hila eta hori, batko hau 2 aste, 3 aste edo. Eta landare batzu bai, aloe vera antzerako landare batzuk, ondala gutxi botatakoak. Zango duzu, aktibo daula, jendia hemen aurra atatzea da biela. Bai, jendia botaten dau, edo baten badau, botaten dauena zerbait. Zagorra bota egin dauela. Interesantia da hori 55 metroko putzu bat dauela, guretzat behintzet politia da. Baina hori espero logo handako txideko. Bai. Hortik aurrea ja... Baina hemen umiakin, familixan etorreleke, eta, bueno, hau ikustera, frontaltxo batekin, kasko batekin... Aventura purtxo bat. Hori da, bai. Paretia hemen txegoen. Hemen txegoen paretia, hauz, resto batzuk ondiokan, eta, zulotxo bat jareta, baizia pasaiteko, baina ezer gehiago. Eta ja gauz lehen gorekoan. Bodegia. Bai? Sartu kamaria. Botella pila bat. Azur badago, animalizan azur. Seguramente goitzik botako zabe. Goitzen zulo badago, ikusten da argisa. Eta goitzik... Eta tapauko zegoen hau igual, hemen gelditzeko, ez? Julen Landalan jendea, zuere kamerarekin atzera eta aurrera, eta zabor pila aspaldiko zaborra, baina baita ere duela oso gutxi botatako zaborra. Izan zenuen aukera, ez da? Pixkat ekimen hori bultzatu zutenekin egoteko. Ze kontatzen zuten? Bai, besaideko eta espero elkargoko kidiekin eta voluntarixo batekin beberra egin geben, eta hona hemen eurek esaten egin. Bai, dau kriston erritmua hortxe kobazulo barruen. Bai, jendia dabil tope-topera, bai. Hori, jende pila juntotzea, Bai, baina dauin daulan katai bat, eta batzuk batzen kubuetan, eta gero bestiak ataratzen, denbora guztian ez da bukatzen inoiz. Bueno, espero dugu gaur egunan bukaeran, ja, hobeto geratzen den, eta ikusten da zeo zer, ja. Baina, ja, bai ikusten dela, ja, antzematen da, ja, kobasulan itxura, edo, ikusten da kobazulua zelako formia daukon, zelen zan zabortegi bat. Bai, gainera aurten esan gauen, jo, zapateiko bat daukot gogu ezagutzeko, eta aberzelakoa dan, eta zeginen, irten zen jo, baina dauz zabroz bete, eta darrepente, besaiden laguntza esketorri izan, eta, klar, agertu inbier. Nora botaleke zaborra kobazulora, ez da ikusten leku batera, ez? Baina ze pasatzen da zaborra kobazuloan dagoenean, kobazulotik urtantak doia zela. Urtantak edo errekastua falekei, eta ur hori pasatzen bada zaborretatik, horrek eruan leke edo zer gauza. Zaborrak dakon edo zer gauza eruan leke. Eta hori doia akuiferora. Eta guk hemen akuiferotik edaten du. Edo akuifeko ura erabiltzen du ganaguantzat. Etxeko gauzak dira. Botillak, etxeko kasuelak, hortuko nitrato poltzak, pilak, badaz gauzak ondion, onjala bihazte botatakoa, oio sarbat zauen botata oin gutxi, ondion ustelduarik, buruen gabitz, ez dakigu kartelen bat edo zerbait txipintxia, egun honetan hainbat tonela zaborrata haziela,
eta ez teixela barriro errepikatu. Ez da koazulo bakarra, akigu beste hainbat koazulo arrasaten holan aurkitzen diela, baina, auzolan honein bitxartez, espero dugu, kontzientzia lortzia, lehengo garai batzutan zaborra zulu eta botatzen zen, baina gaur egun beste garai batzutan bizi gare, eta kontzientziatzeko balixo izetia espero dugu, eta hau ondo baldin badoia, espero dugu datorren urtietan zier, beste koazulo batzutan be, holako auzolanak deitzia. Txalogarrixa, ekimena Larraitz, alakoetan, posgarrixena, gehiago egin beharrik ez balego, behin inautek esaten eben besteko koazulo horreik garbitu eta gero, ikusiko da. Horixe, txalogarria, mi esker Julen. Horrengo arte.